hiru ume ditut, eta, nik nire umeak euskaraz ikastea nahi nuen, ez? Beraz, nire seme handienak Amaiurrek 6 urte ditu. Eta, gure aukerako euskaraz ikasteko, txantrean edo txantrean zino, ez zuten hartu. Plaza guztiak beterik zeuden. Amaiur 3 urte bete zituenean, nire bigarren alaba Maiderrek ere aurreskolan hasi behar zuen. Orduan gure logistika familiarra komplikatzen zegoen pila bat txantreara joateko, ez? Orduan, erabaki genuen logistika primatzea hizkuntza beino, eta orduan Maider edo Nibaneko aurreskolan erdaraz ikasi zuen. Oraintze, urte honetan, kurtso honetan, bai Maider eta bai Amaiur ikastolara doaz biok, eta nire 3. alaba, Aranek, berriro kasu beria geneukan, ez? Urte honetan genetuen 2 aukera, edo txantrea, edo Rotxapeara joatea. Baina 2 aukera guretzako ez ziren bat ere erosoak. Orduan berez, Aranek berriro ere Donibanen ikasten ari du erdaraz, nahiz eta gure aukera oberena ez izan. Yo soy una ama del casco viejo de Iruña, también tengo tres hijas. Lo que estamos demandando es que la oferta que se gestiona desde las administraciones públicas para ofertar un servicio, en este caso el de la educación infantil de 0 a 3, se ajuste a la demanda real que existe. Una demanda que además se ve súper reflejada porque en el centro a partir de 3 años que tenemos en Lo Viejo, la Escuela San Francisco, durante estos últimos años la demanda en el modelo D ha ido en aumento y en el modelo G ha ido disminuyendo. Azpimarratu nahiko nuke, euskaraz beren txikia eskolatzera bakitzen duten horiek apostu egiten dutela beren aurrek gehiago jakin dezaten. Gaztelera ziurtatua daukatelako. Eta gehiago jakite horrek lagunduko die etorkizunean askatasunez aukeratzen. Hizkuntza batean aritu nahi duten edo beste batean. Eta gehiago jakiteak ateak irekitzen dituela lan aukerei begira, kulturari begira eta harremanei begira. Hortaz, iruditzen zaigu instituzio batek beren herritarren hobe beharrean pentsatuz, bermatu beharko lukela zuzen gehiago jakitea. Eta ez gutxiago jakitea. Eta gehiago jakitea gainera bertakoak diren bi hizkuntza horien ezagutza bermatuz. Edo eskubide guztien, baita hizkuntza eskubideen bermatzaile zareten aldetik, uste dugu aipatutako arau bide hauek guztiak behartu egiten dituztela bai Iruñako udala eta bai Nafarroako gobernua herritarrek egiten duten euskarazko irakaskuntzari buruzko demandari erantzun egoki bat ematea, egoki eta justu. 17 haurreskola daude Iruñean, horietatik 12 Iruñeko udalaren eskumenekoak dira, baina horietatik 5 Nafarroako gobernuaren eskumenekoak dira. Horrexegatik gaur interpelatuko nahi dugu Nafarroako parlamentua gai honetan eskua hartezan eta behingoz dagoen desoreka eta injustizia horri bide eman diezaion. Orain, bi eskola hauek ereduagaz bihurtuta, injustizia hauek geroz eta jende gehiago errekonozitzen dituenak, orain pixka bat justuagoak direlako. Pozik nago orain euskeraz ikasi nahi dugun, gure aurrak euskaraz ikastea nahi dugun gurasoek, orain pixka bat errazago izango dugulako.